11:38, urtz eta zabaldu bateak. Bueno, gaur, Loiuko jaietan, hariko da taldea, kontzertu eskainiko du urtz taldeak gaur, Loiuko jaietan, bueno, ateak zabaldu. Ateak zabaldu ditzakegu, baina nagian komeni mikrofonoak behar den bezala zabaltzea. Eta mikrofonoa ez ezik, gure kamera ere zabaldu edo piztu behar dugu, ze orain gure sustatuko lagunekin bat egiterakoaz. Eta mentxe elkar ikusten dugu, Luistxo Fernandez eta biok. Haupa, Luistxo, egunon? Bai, kamerak piztuta daude, eta sustaturen Twitch kanalean, bai, uinetan bezala zuzenean ari gara. Bueno, zuzenean gaude, egunon, ostegunon, eta San Martzial egunon, ekaineko azkenekoa, hemen dugu. Bai, eta uste dut uztailan ere jarretuko dugula saio hauekin. Bai, oporretara doazen esatariei oporrak emanda, baina beste batzuekin, uste dut. Bai, hori da. Hemen batez balima dago, beste bat egongo da. Eta beraz, ez dugu hemen deskuiatu da utziko, mikrofonoa. Ez da pentsatu ere. Erki. Bueno, Luistxo, gaur, gurentzule izan diogu oso gai, berezia dakarkizula, berezia edo adimen artifizialari buruzko gaiak jorratuko ditugu gaurkoan. Bai, hori da, albiste batzuk eta egon dira, azkenengo asteetan, adimen artifizialeko tresna batzuen ingurukoak, eta hori esek ekarko ditugu. Batetik, ulertzeagatik, adimen artifizialeko tresna hauek zer diran, momentu honetan dira, inglesa ulertzen omen duten gauza batzuk, tresna batzuk. Inglesezko emandako... Idatzizko agindu batzuk eman inglesez, eta zerbait produzitzen dute. Eta gaur, tratatuko ditugu olako bi sistema. Batetik, Googleek garatu duen Lambda izeneko inglesezko testua ulertzeko tresna hori, ez bakarrik ulertzen omen duen, zer esaten diozun, baizik eta erantzun egiten dizun. Beraz, zera da, ez? Seguraldi dago gaur Hongkonen. Bera begiratzen du, eta momentu honetan horrela, baina datorren asterako espero da zikloi bat hurbiltzea, konbertsazio bat emango izan. Ez bakarrik datua, baizik eta hortik arata dago doa. Hori da. Testu ondo idatzitako inglesezko testu bat, eta orduan elkarrizketa bat datu gehiagota holako zerbait eragiten duen sistema bada. Eta gero daude beste sistema batzuk, non inglesezko testua ematen diozun, edo hitz batzuk, eta horrekin objektu bat marrazten dutenak. Hau interesgarriagoa da, Gero, adibide batzuk grafiko ikusiko ditugulako, sartu dizkigun aginduekin eta zen marraztu duten sistema hauek. Eta, batakin albiste bat gertatu da, eta besteak, gertatzen dena da, orain interneten errezago erabili daitezkela irudi sorkuntzakoak. Baina, lambda delakoa eta da konversazio hori, inglesezko konversazio hori. Eta horrekin lanean zebilen, azkenengo hilabetetan, ingeniari bat Googleen bertan, bertako tresna bada, lambda delakoarekin, eta famoso, ospetsu bihurtu da gizona, ze iritsi da konklusiora lambda adimentsua dela, benetan, kontzientzia eta sentipena daukan entitate bat dela. Berak ze uste zuen, bihotzik gabeko entitate bat izan ote... Ez berak sinisten du kontrakoa, nik ez du sinisten, nik uste du makina bat dela. Baina galdetu zion lambdari, galdetu beharrean seguraldi dagoen Hongkonen, beraren galdetu zion. Kontzientzia daukazu lambda. Bai, noski. Ez zuen horrelako erantzunik espero. Ez dakit, igual predisposizioen bat edukiko zuen gizon honek. Eta kontua da, konversazioan eta horrela, konbentzituta geratu zala, lambda, kontzientzia daukan izaki badala, eta gainera, izuta nola sentitzen duzu, eta horrela, eta hola, eta bakizu zertzaren, bai, makina bat naiz, baina Googleek sortu nau, eta orain hemen nago, eta taliko, itxuraz, pixkat, oporrak eman dizkiot, ingenieriari oporraldi behartu bat, nolabaiteko baja bat eman diote. Eta, artikulu bat idatzi dut honen inguruan, ikusi, hau jala pare bat azte eta hola, eta horti pixkat literatura pixkat bildu da, honi buruz, artikuluak eragertu dira berria egunkarian, Luiarrek irratiara egiten duen Norteko ferrokarrila saioan, beste irrati baten Euskadi irratiara, han ere azaldu da, tango asaldi batzuk eta hartu ditu. Eta, kontua da, adimen artifiziala neurtzeko
onjala, bueno, 70 urte, zintzilari batek, Alan Turinek, asmatu zuela test bat. Bueno, asmatu, esan nahi dut. Berak proposatu zuela, Sortu zuen, proposatu zuen. ordenagailuen astapenetan, eta zera zan gakoa. Ordenagailu batekin hizketan ezin baldin baduzu distingitu ea pertsona bat den edo makina bat den, esan nahi du makina adimen eta kontzientziara iritsi dela. Eta, bueno, hizkuntzalariek eta konputazioan espertuek eta aspaldi daukate test hau gainditutzat bana, ez duela balio. Ze, konbertsazio oso eraginkorrak eta oso benetazkoak eman ditzaketen makinak aspalditik existitzen dira. Izan ere, 70ko hamarkadan ere, Eliza izeneko sistema batekin pertsona batzuk engainatu zituen makina batek. Bai, barriketa simplearekin, eta zer moduz gaur, eta ondo, eta bueno, barriketa simplea. Gertatzen dena da, berriketaren kontrola inglesez iritsi dela maila batzuetara. Hemen ere egin genuen aproba sartuta segure irratia Euskal Herriko irrati bata. Eta gainerakoak idazte zituen guk hasiera ematen genion eta asmatutako esaldia botatzen zituen, baina esan nahi dut diskurtso koherente baten eran. Orduan, gertatzen dena da chatbot edo testua sortzeko makina hauek iritsi direla oso testu ona sortzera. Hori da, kontua da, kontzientzia izango balute bezala hitz egitera ikasi dutela. Bai, baina horrekin kontzientzia daukatela esan, bueno, ingeniere batik sinestu du. Hor dago koxka, gero... Baina, bueno, sustatun editore bezala nik editorial bat idatzi dut, ez da horrela, sustatuz jartzen du, baina nire zera, berediktua izan da ezetz. Eta, bueno, lotura batzuk ere, bai, Turing testa ezin dugula hori, konbertsazio batean gu konbentzitzea makina batek, hori ezin da izan adimenaren froga. Izango da gure adimen faltarena, akaso. Eta makinen maixutasun teknikoarena. Hala ere, ez dakit nik makinen adimen hori gurea edo gaitasun hori gurearen gandik ez dakit aratago egongote den hemendik urte gutxi barru. Bueno, alor batzuetan, bai, kalkulo matematikoetan eta egiteko, bakigu edozein ordenagailu gainditzen gaitu, ez? Bai, eta horren pasatuko gara beste alor horretara. Irudira, ez da? Hori da, irudi sorkuntzara. Vale. Eta honetaz ere atzo argitaratu nuen artikulu bat, ze izen berri batzuk daude. Vale. Atzoko, barkatu, hauek atzoko artikulua dira, atzo sustatun argitaratu zen dituzten. Biak atzo tokatu zen, zirkustantzien gatik, egunero publikatzen ditu, baina, bueno, bi hauek atzo izan zian, eta adimen artifizialarekin irudiak nola sortzen nahi dien, ez? Eta bitxiagoa da, ez? Nola da, nola sortzen da irudi bat adimen artifizialaren bitartez? Ba, nik ez dakit, baina emaitzak ikusita, esango nuke oso ondo sortzen dirala. Eta sustatuko kanalean. Utzi segundu bat. Luistxok partekatuko ditu sustatzuko Twitcheko kanalean. Bai. Nola sortu diren, nola da prozeso, Hori da, partekatuko dut, eta ea saiatzen garen deskribatzen uinetako entzulentzat ere zer ari garen ikusten, Zer irudi ari garen ikusten. Eta utzi dazu partekatzen. Hauek biak atzoko sustatuko, artikulua dira, lambdari buruz hitz egin dugu. Okay. Orain, irudi bat. Hor dago, gaur goizean zabaldu du. Irudi bat, baino gehiago. Hau badirudi jolas bat, ez da, Luis? Bai, hori da. Aurkitu bikoteak. Gero iritsiko gara tresna aurreratuetara. Vale. Baina tresna aurreratu horietako bat ez dukan izena, Dale. Eta bertsio, onjala hilabete terdi do, Dale Mini izeneko bertsio bat dano jolasteko atera zuten. Baina berri zendatu indute eta Crayon izena jarri diote. Crayon. Irratitik entzuteko, esango dut, CRAIYON. Crayon.com. Hori bilatuta, sartuta hitz batzuk, inglesez bada hobeto, baina kasu honetan sartu genuena da Josesaurus croissanticus, interneteko gure jarraitzaile batekin indako txiste bada, eta sortu dituena da halako dinosaurio eta croissant arteko multzo batzuk. Barkatu, kontua da, noski, Jose
ez dakit izen hori kontuan hartuko ote du, baina croissant hitza hartzen du Eta saurus, Josesaurus, Josesaurus, orduan sortzen du gizaki dinosauro moduko bat, ez? bai, croissant gorputzekin, eta krayon honek egiten dizuna da, bederatzi irudi sortzen ditu, ematen Bai, du, bederatzi algoritmoa atzegun ezkerretik joan edo eskubitik, nolabait esatearren, bai. irudi bat asmatzen duela, ezta? Eta ikusi dezagun beste adibide bat, ikurrinak kristoren gurutziltzatzean. Hau da, agindu geniona, eta ikusten dira ikurrin batzuk, ala Golgota mendian baleude bezala batzuk Bai. gurutze formarekin, Gurutze formarekin, beste batzuk ikurrinak dira, baina koloreak eta formak nahastuta dituzte. bai. Bueno, aberri egun fantastiko bat bezala da, ez? Bai. Ala dirudi, bai. Bai. Igan etorkizunekoa, 2080 urtekoa edo. Hori da. Beste adibide bat ikurrinarekin baita ere, eta orain arte erakutsi ditugu kraionek ematen dituen bederatzi irudiko blokeak. Baina aukeratu dezakezu horietako bat politena dena eta hori deskargatu, ez? Demagun. Kasu honetan eskatu genion ikurrina Piet Mondrianek margotua. Mondrian izan zen 20. mendeko pintore holandes bat, hola forma plano eta laukiak margotzen zituena, gero ikusi izan zen hau, ikusi izan da diseinuan asko L'Oreal etxearen diseinuetan, edo Bernard Hinault bere garaian zeukan La Bicler taldearen kulot eta maillot frantsesetan ikuste zen, eta alako ikurrin, kubista, bat sartu digu, baina baita ere Mondrianen urdin berezi bat ere sartu, talauki urdin bat, oso tipikoa zen margolari honetan, ez bakarrik gorria eta kolore basikoak, ikurrinarenak 3 dauzka, baina kasu honetan urdin mondrianiko bat ere sartu dio. Luitxo, badirudi hori Eliza bateko beiratea dela edo, Bai, hori da, Eliza modernista edo brutalista batean. Leio bateko beiratea, bai. Bai, izan ziteken. Baina hau makina batean marraztu du, Bai, ia da. Eta gainera, krayon delako honetan, minutu bat, edo minutu bitan, sartzen duzu agindua, eta prozesatzen du, eta minutu pare batean, edo minutu batean ematen dizu emaitza. Eta jende mordo bat ari da, eta orduan, berez, bai, esan. Esan nahi nuen, ze asmoarekin sortzen da horrelako tresna bat? Orain irudi gehiago aipatuko ditugu, baina... Bueno, krayon edo dale mini delako hau, erakusleio bat da, ez? Baina atzetik irudi sorkuntza zertarako, ez dakit, animazioan, publizitatean, marketingean, ikusentzunezkotan lan egiten duen jendearentzat, eta hortik aurrera, ez dakit. Ez orain beste agindu bat sartu diogu makinari, eta ari gara erakusten jaialai jokalariak Himalaian, eta orduan ikuste ditugu txistera moduko batzuekin, pilotari batzuk, pilotari jantzita, baina holako keinu arraroetan, baina izan beharrean pilotalekuan, Himalaya, mendi artean. Mendi kate bat, bai, mendi artean. Eta beste bat, lagun batek egin zuena, esango dut, Iruñeko entzierroa, baina zezenak izan beharrean traktore horiekin. Eta batzutan traktoreak agertzen dira, bestean zenak horiz margotuak, eta beste izaki arraro batzuk erdizezen erdi traktore moduko batzuk ere bai. Hori esan behar da, izakien, ez dakit, itxurak edo formak berezia dira oso, batzuen aurpegia ere, ez dakit, behar demezala agertze dute den, baina, bueno, hau... Eta hau, gela bat, Oteizaren lanez betea. Hau, albiste entzun dugu. Entzun duzu, museo baten agertu diala, Oteizaren lan batzuk, eta Oteiza Fundazioak dio faltsuak direla. Faltsuak direla, bai. Hori diote behintzat. Adimen artifizialez ere sortu daitezke Oteiza faltsuak, eta, bueno, ia benetazkotzat, olakoak ari gara erakusten. Eta, bueno, kontua da, orain arte ikusi ditugunak dira jolasteko tresna horrekin, krayon horrekin. Baina, atzean dagoen makina indar osoz martxan jartzen denean, lortzen den errealismoa eta gaitasuna askoz ere harrigarriagoa da. Eta hau da, krayonen bertsio osoak erakusten duen gauza bat. Erakusten ari gara, Homer Simpson, Alfred Hitchcocken Psycho pelikulan, psikosis pelikulan baleo bezala. Eta
Da irudi Izugarria bat da, erdi gizaki, Bai. erdi Homer Simpson, baina zuri beltz, kolore Formatu zuri horretan. beltz klasiko hartan, eta orduan, gaitasun handiko adibideak daudela, eta lortu daiteken errealismoa dela izugarria, ez? Bai, bai. Eta tresna hau, honek lekua OpenAI izeneko enpresa batek sortu du bai Crayon eta bai DALL-E izenekoa, Mhm. lehen erakutsi ditugun irudi barregarri edo sinpleago hoiek ikurrinak eta guk eskatuta egin ditugun jolasak, eta hau da pixkat kalidade gehiagokoa, baina Google bera ere ari da, ustezko kontzientzia duen makina hori sortu duena, Googleek dauka beste tresna bat, izena daukana imagen edo imagen, eta horren bertsio publiko bat ere egin dute, non oraindik ezin dugu guk jolastu, baina euren adibideak erakuste dizkigute. Eta tresna hori joan dan astean aurkeztu zuten, eta izena Party. Party, bai. Party, baina Y-koa, jaiaren Y-koa izan beharrean, I latinoa. Baina, bueno, lotura hauek sustatuko artikulan dituzue, atzo argitatuko. Ordan, party honetan, marrazutako adibideak batzuk erakutsiko ditugu, eta hau da Anubis bat, Anubis jainkoa, panteoi egipziar klasikokoa, Los Angelesen betaurreko beltzekin. Eta jaka beltzarekin. Eta, bueno, pues, erdi argazki, erdi marrazki ematen du, baina oso ondo egina. Oso errealismoz beteriko irudia da, bai. Beste adibide bat, hemen eskatu zutena zen, panda gorri batzuk trenean, bat periodiko, bat egunkaria irakurtzen, eta atzetik ikusten dana, oiana. Eta, bueno, Twitchetik ikusten duenak ikusiko du, ala, atzeri bezalako panda gorri horiek, dialako koala xoaragarri batzuk. Benetazko irudia dirudi. Eta beste irudi bat erakutsiko dut, Party izeneko honetan, oker bezala aurkezten dutena. Ze, kaso honetan idatzi zutena, printzipio zan, jarri dazu plater bat, non ez dagoen platanorik, eta aldamenean baso bat, laranja zukurik gabe. Kontua da, hitzak hartu eta sistemak marraztu duela platano batzuk, plater batean, eta aldamenean zukua. Ordan, gaizki ulertuta ere lortutako errealismozko irudia da, pues... Izugarria da. Azkeneko hau bai dela deigarria, ze badirudi edonor kateratako argazki bat dela. Bai. Ez dago... Errealismoa punturik gorenean, Luistxo. Bai, ala da. Eta alakoak daude, Party dezalako, lotura daude esan duzela sustatuko artikulutik, eta buelta hasierara, eta berriroari gara dinosauro Josesaurusak erakusten. Bueno, pues hauxe gaurko repasoa moztuko dut irudizea. Eta bueno, adin artifiziala merezi dute hitza, teknikariek ala jarri dizkiote gauza hauek. Oso ondo inglesez esplikatzen diran testu chat makina batzuk, eta marrazteko gauza dian. Adimen artifizialaren garapenak, Bai, eta hain zuzen ere, horretaz dago bihar jardunaldi bat, udako euskal ikastaroan, UEUk antolatuta Donostian. Bai. Eta halako bi panel edo bi norabidetan izango da, batetik informatika saila dago, eta baita ere filosofia saila. Eta hor eztabaidatu beharko dute, lambda, eta gai izan dan kontzientzia hartzeko, eta ez pada izan, zein izango ote dan, akaso, hori igartzeko froga, leheno komentatu dugun bezala, nire iruditzen zait, Turinen testa, osea, errealismoa lortzea berriketan, edo marrazketan demagun, engainatu gaitu, platanoen eta zukuaren argazki edo irudi sorkuntza horrek, guen gainatzea, baino beste zerbait izan beharko da, kotoiaren froga igartzeko zer dan adimen artifiziala. Hortxe utziko dugu gaurkoz. Ikusiko dugu adimen artifizialak zer dakarren, azken urte hauetan, egundoko aurrera pausua eman du eta emango du, Luistxo. Beraz, ea gure olatu hortara igotzeko gaitasuna dugun.
Bueno, momentuz, jolasteko aukera daukagu, Bai, tresna horietako bat norberak erabili dezakelako, eta egin aprobak. bai. Guk gure Egingo dugu, datorren astean jarriko dugu, Luistxo eta Inigo, bueno, datorren astean ez zaude. Bueno, Bueno, bai, baina Jose Saurusekin saiatuko gara edo beste beste Saurus zerbait, bat. gure burua kola nolabait agertzearen. Luischo, asteburu bikaina izan, eskerrik asko, gaur hemen Berdin. gurekin ere egoteagatik, eta, bueno, laiztera arte, bai? Bai, oporronak izan zuk, Inigo. Eskerrik asko, baina hurrengo ostegunan hementxe izango zaitugu, eh? Gu bai, eta seguri errati ere bai. Ere bai. Eskerrik asko, Luischo, aio, agur. Agur.